Egun gehiago dira ixten diren zineak zabaltzen direnak, baina Lekeition bizilagunek eurek ekin diote berriro lanari herriko zinea zabaltzeko. Zinemazaleen elkartea 2015ko maiatzaren 24an hasi zen bere ibilbidearekin. Hemen gauza ikusgarri aretuan, maiatzak 17, danok desio nahi zen duen egun heldu da. Inaugurazio ekitaldi dotore bat espero dugu denbora gitxi barru egitxia. Eta onarte proiektu izan dena gure artean, gaurko egunetik aurrera egi bihurtu da. David daik esatean, bosteun, da behitze utzago, marziano amalizatzen. Venga, David, zala. Bueno. Esku lasteratuko zaurra denari eta non guzapenerako izango da. Ordutik ona, 100.000 ikusletik gora jaso ditu ikusgarri zinemak eta 1000 pelikula baino gehiago proiektatu dira. Zeintzuk izan dira arrakastatsuenak? Llamo a un monstruo. Ojalá tuviera 100 años. 100 años para dedicártelos. Esa mano está baja. Lo mismo el meñique está un poco al límite, pero todavía no estoy tocando zona blanda. Me recuerda muchísimo al chaval aquel con el que saliste, uno que era del sur. ¿Con uno del sur saliste? Sí, de Vitoria. ¿Y quién se me ocurra volver a verte? Rafa, no me hagas esto, por favor. Mi trabajo es entrenar a jugadores normales. Estos ni son jugadores ni son normales. ¿Y quién es normal, Marco? Tú y yo somos normales. Baina zinemazale elkartea urrunago joan da eta kulturrekintzak antolatzen hasi zen 2016an. Lehen kontzertua Eñau Telorrietak eman zuen, eta ordutik Euskal Herri mailako abeslari eta antzerkilari handienek zapaldu dute ikusgarriko tarima. Guretzako plazer bat, gaina Lekeiti datortea sekulako herri polita daukazue eta berezia jende oso majoakin, darduan hori beti izango da guretzako gozada bat etortzea. ¿Cómo será la felicidad? Huele a tormenta de verano. Gauza bat, asin barratu biherko banun Lekeitixetik, beti gaztetatik egin izan dugun plan bat izan dela, praiara etorri eta palmera jan. Nik gauza bat akordauko baut, die hemengo palmera. Azkenian atzaman dut, oipera tristegi. Bai, beti izan dut hola hemen harreman oso estua Lekeitionekin. Beti izan da berezen ditzako, bai arretxe bera, bai bertoko jentie eta bai gehien bat Lekeitiarrak egin duzuen euskeri, ditzako da oso polite eta disfrutetako gauze bat, da bueno, Lekeitio beti da bat, barroen eta beti da bat. Lekitioko zinemak bere identitate propioa dauka. Izan ere, Lekition beti egonda zinemarako zaletasun handia. Eta euskal zine bilera dugu horren adibide. Gaur egun, 600 bazkidek osatzen dute elkartea eta 100 bolondres baino gehiagok zinema zabalik mantentzea lortzen dute. Zoritxarrez, 5 urte eta gero, bere ateak berriz itxi behar izan dira, koronavirusak eragin duen alarma egoeraren ondorioz. Baina seguru egon berriz ere zineman ikusiko dugula elkar. Zorionak zinemazaleak.